Virginia, y mi nombre es Gaspar Luis. Orentzak kanpoan egon beharko lukeela, alde batetik baldintzabeko askatasuna lortu duelakotz, kenduta prokuradoreak deia egin duela eta biziki eri delakotz. Urtetako presoen aldeko dinamika zabalduz joan da eta iduritzen zauku oska bat basa dela, ez, eta gerotak jende gehiagoren zat argi egiten zaiola bake prozesu horren garapena euskal preso eta politikoan etxeratze eta libratze prozesutik etorri behar dela. Orduan egia da, postekoa dela ikuste azken hilabete hauetako mobilizazioak eta gaurko autobus martxa ere horren adierazle da, jendea prest da, bere konpromisoa ere beholako bidai batean erakutsiz eta zentzu hortan egia da positiboa dela. Gero segitu behar da hori landuz, gero eta gehiago uste dugu ere eskertzekoa dena da Bretainian egin den lan ikaragarria Euskal Herrian garatzen dugun bidetik eramandakoa, ainiztasunaren bidetik eta zabaltasunaren bidetik presoen gaia bake prozesu honetan kokatu eta noski Lorentza eta bere familiari sustengoa adierazi. Uste elkartasuna baino gehiago da gaur antolatzen duguna martxa eta manifestalia. Elkartasuna baino gehiago, elkartasuna da ere, baina gehiago, bada ere borontatea jelazpen azkar bat, baina hemendik, eskolegitik baita ere Bretainatik, erraiteko frantzes gobernuan duari, bere jarrela aldatu beharko duela presuekiko, eta baduela aukera kainu azkar baten egiteko, eta hori da askatuko duguna bihar jeneko karriketan, eskolegitik igo diren lagunan hautik, baita ere Bretainan bildu den sustengutik. Ikusten da Herria Lorentzarekin dela, eren egun egin ginuen zera ekimen bat subprefekturan, zera hankateatuz, gaur edo bihar genera joaten gira, eta hogeita bi eta hogeita bost artean itxialdi bat zera antolatzen dugu Angeluko plazan, beraz bai erran dezakegu bai Herria Lorentzaren atzean dela, eta zera euskal preso politiko guztien atzean orokorki. Zortutan abiatu zen gaztiztik? Hamaika terdietan, bueno, batzuk berandu etorri dira eta... Uste dut, kalkulen arabera, trenera eguerdiko amabia kaldera edo iritziko zaite. Ordu asko dira autobusean eta nolatan animatu zaite, treneko espetzea abiatzea? Genekien Lorentza Gimonen egoera ez eta bar, eta bueno, ere manifestaldian parte hartzera, Gasteiztik martxetarako beste hiru autobus atera dira, eta laugarrena planteatzen zen, horreneko espetxera joatearena, eta hala egin dugu. Bintza jendeak mugitzeko gogoak badituela, borrokatzeko gogoak badituela, eta motiboak ere ez dira falta, ez. Badu nahiko motibo, ez, martxetara joateko, manifestaldietara joateko, eta presoen aldeko borrokan, ez, lotzeko edo.